Orain dela 2 urte, Bilboko udalak La Esperantza eraikinean zerbitzu berri bat martxan jarri nahi zuen esku pribatuetan utzi. Labek hasieratik bide administratiboa jorratu zuen errekurtso bat jarriz, guk espero genuen emaitza jaso ez zituena. Baina aurrera jarraitu genuen beste borroka batzuekin, bileretan, kalean, liburutegietako langile multzo importante batekin eta auzokide multzo batzuekin. Eta gaur posez esan behar dugu, eraikin horretako behintzat lanpostu bat lortu dugula. Horrek ez du esan nahi, borroka hemen amaitu denik, baizik eta aurrera jarraituko dugu publifikazio guztiak lortu arte. Bilboko liburutegietako langileok pospozik hartu dugu publifikazioaren berria. Hala eta guztiz ere, esperantza publikoa izan zen hasieratik gure leloa eta hori izango dugu helburu. Bestetik, eskerrik asko eta esker ona eman behar diegu gurekin ibilbide guzti honetan egon diren eragile guztioi. Gora Bilboko liburuzainak! Esperantza publikoa!